Itxasoaren eta mendiaren artean, Zurriolako hondartzaren ekialdeko muturrean, sortu zen Sagues, Belle-Époque betean. Udal hiltegi ohiaren ondoan eraikirik, Sagues gure hiriaren garapen urbanistikotik at geratu izan da. Baina hori konponbidean jarri nahi dugu. Bere baitan duen badio guztia garatu. Munduko arkitekto eta urbanistarik onenak deituko ditugu ideia deiaketa batera. Hiri ingurunearen berrikuntza eta jasangarritasunagaitik, nazioarteko erreferente bihurtuko dugu Sagues. Donostia, batera, bagera. Donostia, quiere más.